Bada esaera bat esaten duena, arima, gorputz eta arima. Kontzeptu ezaguna dira, arima eta gorputza gure esaera zarretan asko azaltzen dira, Xabi? Bai, azaltzen dira, bai. Arima erratua bezala ibiltzea da bakarrik eta triste ibiltzea, arima hortzetan edukitzea, hiltzorian egotea, arima jaten egotea, amorratuta egotea. Arimako feriak munduko plazerrak dira eta talde bateko edo familiako arima izatea berriz, norbait importantea, norbait garrantzitsua izatea. Egoera psikologikoak nola eragiten dion gaixotasunaren garapenari. Horixe gaur Aitziberrek Eusko Ikaskuntzaren tartean ekarri digun gaia. Egunon bai, tradizioz indartsua dira egoera psikologikoen eta gaixotasunen arteko harremanak, Descartesek berak esaten zuen sufrimenduaren isla jasaten duela gorputzak, eta lotura horren azterketa argitaratu berri dute Eusko Ikaskuntzaren Rief aldizkarian, Larraitz Garmendia eta Arantxa Azpiroz psikologoek, alegia faktore psikologikoek gaixotasunaren garapenean eragin dezaketela eta era berean gaixotasunak psikologian ere bai. Larraitz Garmendia, kaixo egunon. Kaixo egunon. Zu oinarrizko prozesu psikologikoetan aditua zara, EH Buruko irakaslea ere bai. Ze ikasi duzu azterketa honekin? Azterketa honekin demora luze damagu, eta batez ere hasieran hasi ginen estresak zen eragina, eta bai osasunean eta bai jokabidean, eta gero tartean ikusi genuen zintzen lotura hori, pixka bat estres, ondorio sistema aktibitatea eta immunitario sistema horrekin, eta ikasi duguna da, estresa ondo maneiatzea oso interesgarria izan daitekeela. Faktore psikologikoek eragin zuzena dute gure osasunean, ezta? Baina zein puntuteraino? Esan bezala, estres ogora horietan, lotura hori ikusten da, ezta? Nola garunan aktibitateak immunitario sistemaren aktibitatea kontrolatzen duela. Guk garunaren bitartez, nervio sistemaren bitartez, jabetzen gara egoerataz, arazotaz, inguruneko gatazkataz, eta horren aurrean garunak bidaltzen ditu agindua, horri aurre egiteko. Eta, erantzun fisiologikoa jartzen du martxan, eta horrekin batea nervio sistema. Immunitario sistema. Hau berez ez da erantzun okerra, gaina jaso dugu ondare moduan evoluzio bitartez, eta hasiera mentzat animaliengan sistema ona zen hori aurre egiteko, batez ere erasoetan eta gatazka horietan zauria zeuden, eta horrei zauria zuzentzeko, sendatzeko eta infekzioak ekiditzeko berrezkoa zen, baina gaur egun, klaro, gure estres egoerak ez dira horrelakoak. Ezin etengabe alarman egon, ez da? Eizerako erantzun beharko bagenu bezala? Hori da. Eta batez ere hori, ez dagoela gure gorputzeko integridadea arriskoa, baino mantentzen da erantzun hori eta nervio sistemak bidaltzen ditut denbora guztian agindoiek eta immunitario sistemak kaltetua azaltzen da, eta horren ondorioz eragina handia daka horrek nahaste infekziosuetan, baita ere nahaste autoimmunetan eta baita ere ikusi azken urtetan minbiziaren garapenean baita ere. Lasai bagaude, osasuntsuago gaude eta urduri bagaude ezain beste, esan dezakegu hain beste? Urduritasun horrek noraino eramaten gaitun gero, ez da, estres maila bat beti egoki izaten da batzutan, batzutan ez beti. Arreta suspertzen du, orduan arazoen aurrean hor konzentratzen gara, eta baina, hori, urduritasun hori espadidugu zerbait espada arrazonatua, eta gainen mantentzen baldin bada kalteak sortu daitezke bai. Eta estres aurrean daukagun jarrerak ere baldintzatzen du gure egoera edo gure gorputzaren erreakzioak, ezta? Bai, noski hori, gizakian ere ikusi da jarrera diferentea daudela, ez da bai aktiboa edo pasiboa, aktiboa dira arazoi aurre egiten ditenak, arazo onartu eta aurre egiteko, lan egiteko joera izaten da, holako aktiboetan, ez da, basitoa berriz ekiditu egiten da arazo hori eta, ez da lan egiten hori aurre egiteko. Eta ikusi da, normalean aktiboa, hobe edo ondorio hobeak ekartzen dituela. Gure kasuan, animaliekin egin dugu hori, eta ere, holako estrategiak ikusi ditugu. Aktiboak eta pasiboak geldiago gelditzen dira gatazkaren aurrean. Zer nahi du negar pixka bat egiteak, esateak, edo zer da, pasibo, aktibo hori? Pasibo, aktibo, gure, animali ereduetan, ikasten ari gerala, guk erabiltzen ditugun horietan,
hor ez dago, bueno, gizakiaren kasuan helduetan ikusi da batez ere hori, eta hori da aktiboa izango litzateke onartzea zer ari den gertatzen, ezta? Arazorei hori onartu hortan zentratu, eta horre egiteko estrategiak edo azaldu. Hori izango litzateke aktiboa. Bai. Eta pasiboa estresarekin segi. Segi eta ekiditu, azoa, alde batea utzi, eta horrekin batea ez da zentratzen ara. Problema ez da, onartzen eta ez dira, ez da ere tartean bideak hori arrotzeko edo zuzentzeko jartzen, ez da. Estresa luzaroan izan daitekeela gaitz mentaletarako arrisku nagusia, hori entzun izan dugu behin eta berriro. Erabat lotuta dagoela depresibarekin edo eta bestelakoekin. Bai. Heldo honetan, ez da? Kronikoa baldin bada, gorputzaia hasierako erantzun hori egokia zen hori, gorputza nekatu egiten da eta sistema kondatzen duaz. Eta ikusi da, immunitario sistemako zenbait produktu edo seinale garunera heltzen direla baita ere, eta garuneko zirkuitetan aldaketa sortzen ditu. Depresioarekin erlazionatu diren sistema guzti horietan, monamina direla, glutamato zelularen askuntza dela, en fin, depresioarekin lotu diren azpi mekanismo guztietan egin dezakete immunitario sistemako zitozin hauek elementu edo parametro edo seinale hauek. Eta ondorioz jokabide aldatzen duten euski, depresioa. Estresari buruz ari gara, Tapia Teleturiak ere badut, Estresa izeneko kantu bat. Presaka bizi gaituk, hau dekau estresa, tranbia baino naio, diagu estresa. Presaka bizi gaituk, hau dekau estresa, ai oiei, diagu estresa, gainezka zenkeagu, nervio enpresa. Zer da, mende honetako gaitza, estresa? Edo aurreko ere bai akaso, ez da? Bueno, nik uste, gaur egun estres sozial hori maizago edo ugariago azaltzen dela gure arbasoetan baino. Gorko arazoa direla gaur egungo, ekonomia edo guztiak ez da, baita ere, kompetibitatea guzti horien ikusten gaur egun pixka bat gutxiago edo gehitu egin dela egoera hori. Eta estresa eta minbiziaren arteko lotura ze ikusi duzuela Larraitz? Hemen, kontu zibilara da zen, beti... Neurrian gauzak. Neurrian, ez da. Hemen, lan asko dago egiteke oraindik alderretatik, zen faktore askok mugatzen dute emaitza, ez da, bai zetu monomota diren, zen momentutan egiten da tratamendua, nolako estrategia duten, esan dako guzti horiek, ez da, baina hala ere, egin diren ikerketetan ikusi da, eskuartze psikologikoak, ez da, hori galetu ez da, ez da, joan aizen. Minbiziak azken baina, ez da, estresarekin baduela. Estresari aurre egiteko, eskuartzek, psikosozialek, ondorio onak edo positiboak ekarri ditu. Ez da, batetik, egoera emozionala bera hobetzen dutelako, horrekin animo gara hobetu, eta ikusi da baita ere, ez lan guztietan, baina askotan ikusi da nola minbiziaren garapena atzeratu daitekela. Biziranpena luzatu eta errekurrentzia horiek ere gutxitu daitezkela. Eta tartean, gure arlo honetan ikusi du, honekin loturik, ikusi dugu, hori tartean loturik dago daitele immunitario sistemaren hobekuntzarekin. Ordon, badago hor, ezta? Hor erlazio bat, eta, positiboa dena da, azken ikerketa batez ere, tumore mota batzuetan, engarapenen atzeratze hori egiten dutela, eta horrekin, egoera emozionalako bezarekin gutxinez, bihotz bizitzaren ongizate hori. Eta tratamentuaren eraginkortasunari ere eragiten dio, hori da beste baitere helburu bat, ez da, elako eskuartza hauekin. Tratamendu guztia baitere ez dakarren minbizian, baitere beste depresioan eta batzutan gogorra izaten dira, edo sekundaria asko ekatzen dituzte eta hauekin, beste helburu daia, elako eskuartzeak egin da, gutxienez, dosia jaitsi daitezken, edo tratamendu gutxitu eta horrela ere, hobekuntza edo gehitzen da, ez da, personen ongizate hori. Eta tratamendu psikosoziala gehitu beharko litzake agian, edo komeniko litzake? Ikerketek diotenez, hortik joan barko litzateke baita ere, ez da.
Ez hori bakarrik, baina hori ere bai. Hori bai, batzutan gaixotasunak ere eraman gaitzake jarrera batera, ez da, larraitz ez da bakarrik jarrerak gaixotasunera, gaixotasunak ere ekarrezakegu jarrera bat. Bueno, lehen osan dudanekin loturik, ez da, gaixotasuna berak, aldatzen digu baita ere gure egoera fisiologiko hori. Eta ze nolako aldaketak diren, jokabide ere aldatzen duten eski. Ikusi beharko litzake, ez dakit autolaiguntza liburuek badakigu, ez, psikologoek ez dituzuela oso gogoko, baina alderdi psikologiko hori zalantzari gabe kontutan hartzeko, larraitz ez dakigu nola egin dezakegu, hor bada bidea egiteko baita, ez da? Bai, noski. Baina, kau, batzutan bildur pizkat ere ematen dut, nik uste profesional psikologoak ere horti da zela, ez da? Klinika aldetik, osasunan aldetik, ikusi da, adibidez, depresioan, txitatian, eta oizko tratamendutik aparte egiten bali badira, beste tratamendu psikosozialak, eta kasuan kasu, batzutan farmakologikoarekin ere, baina bazeratutan ez, nahiko izaten da, arrakasta honak eta, baitza oso honak lortzen direla. Horten ikusten hortik joan beharko litzatekeela. Gero, psikologo gutxi dago klinikan, eta hori pixka bat gehitu beharko litzateke profesional horiek toki gehiagotan azaltzea dibidez. Eta garbi geratu zaigu estresa puntuala bai, baina kronifikatzen ezin diogula utzi eta aurre hartu behar diogula. Nola nahi ere. Larraitz Garmendia, eskerrik asko, eta beste batean gehiago. Konforme? Dastatze gozoan